maindire artean barneratzea gutun zuri batean sartzea bezala da. Ez dakizu nora eramango zaituen loaren postariak. Gutun bat, gutun bi, zer ekarriko didazu niri. Hiru gutun, lau gutun, loa dut kutxun. Airetun, txikitun, loa dut kutxun. Airetun, txikitun, loa dut kutxun. Nor da? Zertara zatoz? Nor da? Zertara zatoz? Zertara zatoz? Nor da? Zertara zatoz? Nor da? Zertara zatoz? Gaur ezin dut lorik egin. Ara
Ara burkoa eta lumatxe astindu ditut. Eroso jartzen saiatu naiz. Lotarako postura egokia bilatzen. Aleinak eta bi egin ditut. Baina enau loak menperatzen. Nire ahoa kobazulo bat bezala zabaldu da. Eta arrausi egin dut. Baina ba. Arrausi zabal eta sakona. Ezin dut lorik hartu. Ta itxi ditut begiak, hortxe, fuerte, holaxe. Baina ez dut lorik hartzen. Gau ez dena aldatzen da. Gau ez dena da handiagoa, eta txikiagoa. Gau ez dena entzuten da desberdin. Eta usaindu ere bai. Eta ez da espazio edo lekua bakarrik aldatzen dena, ez. Denbora ere bai. Gau ez orduek ez dituzte 60 minutu, minutuek ez dituzten bezala 60 segundu. Gauaren unibertsoan espazioak eta denborak beste dimentsio bat hartzen dute. Egun intensoa izan delako amaren gogoko kafea bezala. Agin bat erori zaidalako eta mingainaren puntarekin ukitzen dudalako utxunea. Zulo beltz bat daukodalako ahosapaian. Eta hori gutxi ez eta ez ditpa esan nahitak usteko agina burkoaren azpian. Torriko zaidala Maritxu teilatuko olako anguna mantangorri txiki. Maritxu teilatuko baiza etorriko zaitiri. Bueno, hori, esan ditaitak.
Eta begira, aitari kasu egitearren eta kontra egiten ez dela pentsatu dezan, utzi dut bai, agina, burkoaren azpian, baina hilarraren eta printzesaren ipuinean bezala gertatzen zait. Izan daiteke munduko burkorik erosoena, baina, jak, hortxe nabaritzen dudala, hilarra, agina, harriko eskor bat bailitzan. Eta ezin lorik egin. Ze izan da hori? Haize bola da. Gau ontza igual. Belezaharren bat. Bai. Gauerdiko kanpaiak kantuan ta ni oraindik esna. Nortzara?
Gauaren eta iluntasunaren erregea. Edo beste modu batera esan da, gaueko geinua. Ni naiz gaueko. Edo nahiago baduzu, gaua bera. Eta gauerdiko kanpaiek jo, eta egunak argitu arte. Nik agintzen dut, hemen eta orain. Etzenuen gaur gauean, zeo zer berezia egiteko asmorik izango ez da. Gauez beren aldrebeskeriak egiten dituzten gazteak, nirekin eramatea atsegin dut. Eta gauari beldurrik ez diola esaten dabilen hori zigortzea. Errespeturik gabe, lotxagabekeriak egiten dabilena. Badakizu gaua banatzen da lo egiten dutenen eta lo egiten ez dutenen artean. Tira, amets egiten dutenen eta amets egiten ez dutenen artean ere bai. Baina hori beste kontu bat da. Badira eta esna ere amets egiten dutenak. Nik gau askotatik ezagutzen zaitutzu. Zure ohe ondotxoan esertzen naiz, izara eta lumatxa ere opotzeraino igotzen dizkizut. Eta ametxetan murgil zaitezen zain geratzen naiz. Ez dizut esan, gaueko geinua naizela. Gauerditik eta egunak argitu arte nik agintzen dut. Sasi guztien gainetik eta hodei guztien azpitik. Gauez, zue gizakitxok, etxean geratu behar duzue, hoixe baita zuen babeslekua. Eta ordu horietan etxetik kanpora zerbait egitera ausartzen direnak, nire atzaparretan harrapatuta geratzen dira. Kontatuko dizut istorio bat? Bale, Leokadiren istorioa ezagutzen duzu, ez? Ikusi dituzu inoiz, herriko elizako dorrean dauden 3 gargolak. Gargola horiek, duela asko, zu bezalako gazteak ziren. Gauerdiko 12 atzera, herriko elizako dorreari 3 buelta ematera ausartu zirenak, ohar eta abisu guztiei muzin eginez. Gaueko eta zer gertatu zitzaien? Harrituta geratu zirela. Harritu hitzaren erarik harrigarrienean. Harri bihurtuta. Gargola batzuen antzera alegia. Hori da.
esan dizut, gauerdiko 12 atzera, herriko elizako dorreari 3 buelta emateagatik. Orduan, gaueko, zu mamua zara? Eta nork esan dizu zuri, ni mamu bat naizenik, nork? Ametsak dira, bizirik daudenak. Jakizu, mukizu, ametsa ere, animalia konpainia bat dela. Animalia konpainia bat, txakurra eta katua bezala esan nahi duzu. Baina itxoin, horrek esan nahi du, ametsetan nagoela. Ez, honek ezin du amets bat izan. Gainera, ametsek ez dute bat ere usaiek eta barkatuko didazu gaueko jauna, baina zuk oso usai txarra daukazu. Lotxagabe alakoa. Ez zinen zu izango zehozer eskapatu zaizuna, ezta? Bai, zea, bai, hoixe zea, atzeko zea. Zertan ari naiz? Ez dut ulertzen. Ez dut tutik ulertzen. Gaur egun intensoa izan dut. Enaiz dutxatu. Agin bat erori zait, eta hori gutxi ez, eta ezin dut lorik egin. Aizu, gaueko jauna. Ez zara nire itzala izango ez da. Hori da. Nire itzala zara zu. Aizu, eta nora joaten da itzala lotan gaudenetan? Ba, deskantzatzera. Egun guztian atzetik ibili ondoren nekatuta behar duta. Orduan ez zara nire itzala. Hori baino gehiago naiz. Zirkulo garbaren gainean, ago usuak geldi.
Zuk badakizu eguneko eta gaueko hitzak daudela. Zer? Badirela egunekoak diren hitzak eta gauekoak direnak. Eta ez diot nik behin liburu batean irakurri nuen. Egunekoak pentsamendu eta arrazoimenari lotutako horiek dira. Eta gauekoak berriz desio eta pasioetatik sortutakoak. Eroagoak, zoroagoak, benazkoak. Adibidez? Ez. Egunekoak dira, garbigailua, erosketa zerrenda, bazkaria prestatzea, lana, eta gauekoak berriz ametsa, liuramendua, fantasia. Kitauki maiuaren hotxa, arrau kitauki maiuaren hotxa. Irudimen zoroa, gehitu fantasia. Gauak berezko duen musikaz nasia. Izarren euripea, nire galaxia, barnean loratu zai, ametxen azia. Fikzioa egia, non ote da muga, neure buruaz ere egiten dut duda. Nola igaro ote naiz ametxen mundura, apur bat jolasteko ordua heldu da. Gaueko fikzioa egia, non ote da muga, neure buruaz ere egiten dut duda. Nola igaro ote naiz ametxen mundura, begiak zabaltzeko ordua heldu da. Ordua heldu da. Ordua heldu da. Ordua heldu da. Gaueko
Baina, nik zergaitik ez zaitut, hola, benetan ikusten, ezurra eragiz ikusten. Zuk zeure burua ikusten alduzu. Bueno, ispiluaren aurrean jartzen nahi zenean, bai. Ba, jartzaitez ispiluaren aurrean. Zer ikusten duzu? Ez dakit oso ilunago dena. Pertsona iluna zarela esan nahi duzu. Aizu, gaueko jauna, nire itzala baino gehiago zaren hori, niekin ez jarri arrosko, Jakin nahi duzu zer nahi zen. Zure infrentzua nauzu. Zer? Zure infrentzua. Beste aldea. Atzeko zaurrekoa iruntzitara jarrizkero. Zu naizela, arraioa. Galtzerdi bati bezala, zeure buruari buelta eman, eta aurkituko duzun hori. Zer? Motza da mutikoa. Zu naizela. Ni in. Zu us. Zer? Res. Egunon gaueko. Bueno, edo gabon. Bueno, berdin dio. Gero arte.